Ni Xabier Mujica Aldasoro naiz, Donostiako Herrera auzokoa eta bide moduan jantziak egiten ditut ikuskizunetarako eta baita eszenografiak ere eta dantza konpainia bat zuzentzen dut. Arantzazun ere buruan, lehenbiziko kontzeptu moduan edo zen zerbait abstrakto edo erlijiori lotuta Via Crucisan eta izebak eta etortzen zirelako, baina gero arkitektura ikasi nun eta bai Oteiza asko irakasten den eta hau espazio moduan ikusgarrian bai asko ikasi izan dugu eta gero etorri izan naiz batez ere kanpoko lagun arkitektoak etorri direnean onera bisitan. Sorkuntza garaikidean ibiltzen naiz lanean egunero eta ikusten ari naiz nola geroz eta gehiago eskatzen zaigun instituzioetatik euskal folklorea edo tradizio kulturala hartzea oinarri gure lan berria sortzeko garaian. Arantzazuri begira ikus daiteke nola bere garai berezitxiago batean lortu zuten zerbait garaikidea eta denak euskaldun moduan lortzen dugun espazio eta artea sortzea. Eta nire galdera ia zer ikas dezakegun Arantzazuko esperientziatik gaur egun euskal arte garaikidean lan egiten dugun pertsonak.